Nitxikian nintzenean hau da gertatu zizteidan historia. Lehenik eta bai fabrika batera eramazidaten alfombrak egitera. Alako batean alfombra bitxi bat egitea eskatu zidan ugazabak, eta arango gorra izan zen alfombra hori egitea. Eguna joan ala, naskatu egin nintzen egunero egunero jasaten genuen tratuaz. Horregatik, nik nuen alfombra bitxi hori puskatu nuen. Ah, baina ugazaba despizatzeko bakarrik izan zen. Ugazaba konturatu bezin laster, iobien esatu zidan, irugun bitartez ni nuen bakarra lantegitik ies egita zen. Ies egindakoan polizi baten gana joan eta han bizitako guztia kontatu ondoren, berorekin joan nintzen lantegira ugazaba kartzelan sartzeko asmoz. Ados, ados. Polizarekin joan nintzen fabrikara. Ugazaba, orain gamba izatu nirekin kartzelara. Ez ez, nahi duzun diru guztia eta gehiago emango dizut ez dizu barkatuko diruaren gatik bakarri, ez da normal egiten duzuna. Nik gimbali sinisten diot, eta badakit hemen gome guztieta zaproetxetzen ari zarela. Lanterian zeuden ume guztiak ies egitea lortu zuten. Zatoz nerekin eta segi kartzelara. Hora lortu nuen ugazaba kartzelan sartzea. Zer gertatuko da fabrikarekin eta bertako pertsonaiekin?